Bizkaiko ekialdean, eguzkiak egun argitzen dauen lekuan. Udalaren babespean, Besaide, Intxorta, Erdeila eta Memaiak inguratzen daben bailaran murgilduta, eta Zumelegi ibaiak, Ibai Zabalen adarrak, ureztatzen dauen inguruan aurkitzen dugu Elorrio. Landaretza eta Basor jantzitako paraje hau, Araba eta Gipuzkoagaz mugan dago. Bere inguruan, konterria izandako Aramaio, Atxondo, Abadino, Berriz eta Zaldua eleizaurreak. Elorrio gaur egun Bizkaiko jaurerriko lehen arte eta monumentu gunea da. Errota, sortetxe, jauregi mordoa dauka zan hemenka. Kolpeka harritan landutako herria. Historiaren sustraietara joaz, Mendraka, Memaia, Gazeta eta Zenita auzoetako sarkofagoak aipatu behar. Azken honek, arginetakoak, aurkikuntza kontuetan apartak dira. Hilerri honetan, landutako bina harri zatiz osatutako 23 hilobi dagoz. Hilobi multzo hau, bisigodoen garaikoa da, hau da, 8 eta 9 mendeetakoa. Hiruki itxuradun estalkietan, hildakoagaz zerikusi aukileikien idatziak irakurri daitekez. Euretariko bat hause dugu. Jangoikoaren izenean, momuk egin eban hilobi hau, 883 urtean bizirik zala. Hemen datzalo. Aitatu dugu zan hilobi ez gain, 4 hilarri borobil eta triangelu itxurako beste 3 aurkitu daikeguz bertan. Etxebarriako San Agustineko elizaurrea da, Bailarako lehen administrazio gunea. Honek, Gerediagako batzarretan Durangaldeko merindaldeak ebazan 12 aulkietatik 3. betetzen eban. Beraz, Bizkaiko foruaren araudipean egoan. Idatziz, 1053. otsaila arte agertu ezarren, San Agustineko eliza 9. mendean eraiki izan. Emari idazkietan monasterio barria izendatu eben. Eliza honen eragile Durangoko konteak izan ziran, Onmunio Sánchez eta bere emazte Etxebarriako leguntia. Elizpean dagoen San Martin eta Santa Marinaren kaperan emon eutxien lurra. Durangoko konteekin batera, eraiketaren bultzatzaile Araneko hainbat sortetxeetako ondareak izan ziren, honela, Ibarrakoa, Berriokoa eta Osakoa. Azken hau, bere armarriak ondo erakusten dauzkunez babeslanetan ibili izan. Para voz y centinela de Vizcaya ilustre cosa, se fundó la casa de Osa, para que siempre estén en vela. Elorrioko hiria, Etxebarriako San Agustineko lurretan sortu zan 1356. ekainaren 17an,
Bizkaiko jauna zen Dontello konteak emondako baimen agiriari esker. Baimen hau ganora zarratu, Domeketan azoka ospatu eta Logroñoko forua onartzearen baldintzapean emoneban. Baimena eskuratuta etzan denbora askorik pasatu, 6 sarreradun harresi mardul batek hiria inguratu orduko. Barruan, etxeko gorrez osotutako kale paralelo bi, Erreka kalea eta Kanpo kalea. Plaza bat eta kale biak zeharkatzen ebazan beste kaletxo bat. Harresikoateek oso komunikazio ona eta zabala ematen eutxien elorri hori, eta inguruetatik etozan bideakaz lotzen eben. Hiribilduak oso eraketa erregularra eta gerla ezaugarri nabarmenak eukazan. Fundazio hau, elizaurreko biztanle batzuk Bizkaiko jaunari egindako eskari baten ondorioa izan zen. Gipuzkoarrak Intxorta, Berrio eta Aldapen bera Bizkaiko lurretan errez sartzen zirela ikusirik, eta Ganboa eta Oinazeen arteko goraberak sortutako gerla giro amaigabeak bultzatuta, bertakoek harresiz inguratutako hiria eraikitzeko baimena eskatu eben. Historialarien esanetan, Ertaro Baxuko garai hau banderiza gerlen sasoi izenaz ezagutzen dugu. Gerla honek dorretxeen arteko gatazkak zirela eta Euskal Herria ondatu egin eben. Banderiza gerla honeen sorburuaz ez dago gauzak arbirik. Lekuen lekuko iturburu eukiei eben, eta elorrion, lekuri gehienetan bezalaxe, taxuzko arrazoi barik kartetaldi baten inguruan sortua izan. Martzanako Sancho Ruize morroi bat, eta Ibarrako dorreko beste baten artean izan haserrea. Beroaldi honetan Martzanakoak Ibarrakoa hil egin eban. Martzanako Sancho karrotuta, Ibarratarrak borrokara deitu ebazan. Eta inorren gainatu ezeiten Abadinoko Santorka zele izan jarri eban kartela. Mila lareun eta 68 urtea zen bakoitzak bere aldekoi deitu eutxienean. Martzanakoagaz herri barruko biztanleak hiribilduaren barruan lekutu ziran. Dinoenez, harresi barruti jaurtitako lombarda tiro batek, Ibarrakoak ezustean harrapatu eta ihes egin beharrean jarri ebazan. Egoera hau aprobetxatuz, barrukoek tropelka urten eta etxaiei alde ginazo eutxien Elorrioko gudari amaiera emonez. Batzuen eta besteen mendeku beharra zelata, gudaren ondorioak urtetan luzatu ziren. 12 urte beranduago, 1880 urtearen ekainaren 27an, Juan Uriaren etxea astindu eban zutea ere mendeku ahalegin bat izan eikean. Eta horregaz batera, herria zibarriaren norabidean astu eben hainbat gertaera. Barealdia 1524 urtean heldu zan. Gerra eta mendeku giro honetan, hiribilduak berean iraun eban. Harresiaren inguruan ostera, hirigintza elementu barriak sortu ziran. Batetik, eliza eta honen inguruan hasitako enparantza. Bestetik gurutzeak, herriaren antolamendurako erreferentzia ziranak, eta azkenik, herriaren itxura aldatu eben etxe pilaketak. Honek, bide inguruetan lekututa, errebalizenaz sortu ziran, 7 ziran guztira. Sortzez Garbiaren parrokia, 1859 eta 1506 urteak bitartean eraiki eben. Harresi barruan lekurik ez egoela eta kanpoaldean egin eben. Hiri bildutik ur, ahalik eta urren.
Kanpotik estilo bi nabaritu daitekez, azken sasoiko gotikoa, sarrerako atebietan, arrosetoian eta zutabe batzutan. Bestetik errenaizaintza, goikaldean, leihoetan eta bere dorrean. Itxura ederreko eleiza, harri landuz aberastuta. Altuera handiko lau zutabe daukaz, eta honen goikaldean zapel edo kapitel bereziak ganga edo bobedari eutxiz. Erretaula nagusia, taile ederrez apaindua, plateresko estilokoa da. Beronek eta alboetan kokatutako altare bik osatzen dabe prebisterioa. Behin eleiza eraiki ondoren eta bere ingurua ordenatzeko asmoz, Santa Anako plazatxoa sortu eben, bertan izen bereko gurutzea jarriz. Gurutze honen bete beharra, batetik San Faustotik eleiza aurreko plazara joian sarrera bidearen eta bestetik Santanara heltzen zanaren eta bien inguruan egingo ziren eraikuntzen antolaketa zan. Gurutziagako gurutzea, 1522 urteko abuztuaren 9 bide bi ordenatzeko jarri eben. Bata Susokoa, Eliza aurreko plaza ingurutik datorrena, eta bestea San Rokekoa, Santa Anako plazatik datorrena. Beste errebaletan jarritako gurutzeak, Urarka eta San Juanekoa 16. mendekoak dira. Hala eta guztiz ere, gurutze guztiek ez dauke hirigintzagaz zerikusirik. Iguria, Murua edo San Agustinekoa adibidez, herritik urrunegi dagoz euren inguruan eraiki nahi izateko. Biztanlegoaren gorakadak bultzatu eban bideen ordenatze hau. Barruan tokirik egonez eta, harresiaren inguruan errebal izeneko biztanlego gune errotuak sortu ziran. Lehenengo errebalak 3 dira. Bata 16. mendearen hasierakoa da, San Roke. Bestea Urkizuko dorrea eta Eleizaren inguruan sortutakoa, Suso. Hau ere mende berekoa. Eta azkenik, Santa Anako gurutzea erreferentzi puntutzat daukan San Faustokoa. Zumelegi ibaiaren gainean eraikitako zubi biri esker, Harresia ibaiaren beste aldeagaz lotuta geratu zan. Eta Ganondo zein Urarka inguruetan ere errebalak sortu ziren. Susokoa txiki geratu zan eta zabalkuntza beharrebanez San Juanekoa sortu zan. Errebal guzti honek lanbide ugari eta berrien gorakadak eraginda sortu ziren.
Esaterako artizauek kasu batzutan benetako industriak sortu ebezan. Honetariko bat arma zuriaren azan. Armagintzaren garapenak eraginda, pika eta lantzagileen lana gutxituz joan zan, eta kako forjariei ugaritu jaken lana. Honeek izan ziren alkabuz eta suarmak egiteari ekiten eutxienak. Azken errebala, Gurutziagakoa izan zen. Herrigunetik aldenduta egoala eta 18. mendearen erdialdera arte ezeban etxereik eta nabarmenik izan. Hirigintzaren zabalkuntza eta ekonomiaren garapena ezaugarritzat eukazan prozesu honen barruan indianoak sortu ziren. Euskal gizartearen egituraketan maiztergoa oso sustraituta egoan ohitura zan. Aitak aukeratze eban bere ondasunen oinordeko bakarra, familiakoa zein kanpokoa. Beste guztiak esku hutsik geratzen ziren. Egoera honi urteera bilatu gurean, batzuk beste maizter bategaz eskontzen ziren. Beste batzuk etxean geratzen ziren maizterraren esanetara. Militar eta erlijioso zereginei ekiten eutxienak ere baegoazan. Eta azkenik, Espainiako lurretarantz joaten zirenak. Aitonen seme izenez ezagutzen dugu zoneek. Antzinako nobleziaren titulu hau, askaziari edo linajeari jagokon, eta arrazoi etikoei lotuta egoan. Titulu hau, sorterrian norberaren jatorria, etxea eta askazia ziurtatzen ebazan agiri bat eskuratuz, edozein euskaldunek lortu eikean. Ameriketaren aurkikuntzak bide barriak zabaldu eutxozan migrazio prozesuari. Ondasun bila joateko lur erakargarriak ziren. Jauregiri gehienak 17. mendearen azkenerantz eta 18. eraiki ziren, hiribilduaren sasoirik oparotsuenean. Ameriketatik heldutako diruak, estatuko administrazioaren eragin aukien pertsonak izateak eta ohizko inoretza sistemak, hau da, sorteetxeen ondasunak osorik mantentze horrek lagundu egin eben holan izan eiten. Asko izan ziran eraikitako jauregiak, harlanduz osotutako blokeak, leiho handiak, solariuma ere bai batzutan. Eguraldia zalata etxarte bakoak, eta horrekaldean familiaren armarria zapainduta. Elorriok, eukan kokaguneagatik, estrategia eta kontrol gune zereginak betetzen ebazan. 1728 urtean, esate baterako, izurritearen aurkako osasun kontrola bertan jarri eben. Frantses iraultzak eta honen zabalkunde indarrak kimu barriak jarri eutxazan herriaren historiari. Frantsesek Gipuzkoa hartu ondoren, Bizkaiko buruzagitzak bere mugak indartu nahian, kanpamentua jarri eban kanpantzar gainean. Laster heldu zan frantsesen erasoaldia, baina etekin garbi barik. Hurrengo egunean, Bizkaitarrak erantzun eta Bergaran sartu ziren. Gipuzkoar eta Arabarrakaz bateginik, frantsesak Debalderaino aldendu ebezan. 1785 urteko uztailean,
Frantsesen kontraerasoak egoera zietz aldatu eban. Frantses okupazioak 1813 urteko ekainaren 22 arte iraun eban. Gau haretan, Mendizabal generala atzetik eukela, frantsesek Durango itzi eta Elorriotik zehar alde egin behar izan eben. Lehenengo karlistadan, 1825 urteko ekainean, karlistak deskargan garaile suertatu ondoren, Bergara, Eibar, Elorrio eta Durango hartu ebezan. Egoera hau, 1829 urteko abuztuan amaitu zan. Elorrion jorratzen hasitako Bergarako besarkadari esker. Amoribetako hitzarmenar Nizeto Urkizu Elorriarrak sinatu eban, baina Carlos Zazpigarrenaren onarpen barik. Bigarren karlista da, 1872etik 1876 urtera luzatu zen. Lizarra eta Montejurrakoa euren garaipenik handienak dira neurri berean, Bilboko setioa da porrotik aipagarrien. Martínez del Campo Bastanetik sartzen zan bitartean, Kesadak Bizkaia aldetik ekin eutzon eta karlistek Balmasedatik Elorriora ihes egin behar izan eben. Durango aldetik jasotako erasoak zirelata, Elgetako bidea hartuz Bizkaitik aldendu zidan. Elorrioko uratz iturburuak frantses inbazio sasoian aurkitutakoak dira. 5 aurkitu eta 5 horretatik 2 bainuetxe eta ostatu instalakuntzez hornitu ebezan. Zendaur honek azaleko gaitzak, erpeak, oduluzkiak, beranzkoak eta bare, giltzurrun eta gibeleko gaitzak osatzeko erabiltzen ziran. Mineralkuntza eta emaria kontutan izanik, garrantzitsuena Galartzan dagoen Isasiko iturburua litzateke. Berau da, bainu zaharren oinarria. 1826 urte aldera, beranduago bainuetxea egongo zan tokian, baigo zan erabilpen publikorako egindako barrako jantzeko batzuk. Baina benetako instalakuntzak 1840 urtean eraiki ebezan. Bainuetxerik zaharrenak Kurutziagako Beleringo bainuak ziran. Ura Iguriako Santa Katalinako iturburutik hartzen eben. 1826 urtean eraiki ebezan, eta Bizkaian sistema terapeutiko hau erabiltzen lehenak izan ziran. Denboraldiak iraun artean, 3 diligentziak egiten eben egunero Elorriotik Bilborako bidea, eta kontrakoa beste 3. Jende askok emoten ebazan oporrak Elorrion. Horregatik, bainuetxe honeen inguruan, fonda eta ostatu etxe ugari egotea. Elorrioko jaien artean, errebonbiloak dira aitagarrienak. Bizkaian ez da honelako beste jairik ezagutzen. Urriko lehen domekan, 14-15 gazte, herriko kaleetan zehar ibiltzen dira euren eskopetei tiro eraginez. Txistu eta danbolinagaz batera, kalekiran dabiltz leku jakin batzutan tiro eginik. Honelako jai baten lehenengo aipamena, 1575 urteko erroldan agertzen jaku. Beronek, aiton seme guztiei agindu bat emoten eutxien. Urtero San Juan egunean, beren armak aldean eroanez alkatearen etxean elkartu eta herriko kale eta plazetan zehar ibili eitezala. Errolda hau Lepantoko gerlaostekoa da. Bestetik, errebonbiloek Lepantoko guda gogoratzen deuskuela esan izan da.
Guda honetatik bueltan etozan elorriotar gazte batzuk, herriratzean Errosarioaren Amabirjinaren prozesioa kaletan zehar ebilela ohartuta, tiro eginei eben beronen omenez. Salbak ordena batetan egiten dira. Ibilbidea, Arresitik Santa Ana eta Kurutziagako kurutzetaraino egiten da. Tiroetako bat, Larreategiren jauregiaren aurrean izaten da. 1524 guda eta liskarren osteko barealdiaren hasiera gogoratzen dauen harriak honela dioen toki berean. 1524 urtean, maiatzak 8, domekaz, Pasko sasoi bueltan, gehiegikeriak baretuz, Juan Gómez Ipare.